egin dezagun otoioz. Jainko jauna, zuen bakarrik eman dezakezu bizia heriotzaren ondoren. Atera ezazu, Teresa gure aleba pekatu guztietatik. Kristoren piztueran sinistu duen ezkero, piztuera egunean zurekin izan egin zegoan. Zure seme Jesu Kristoko dejagunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santu horekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa sartuaren urrutik. Atiakaz, Jesusek begiak zerura jaso eta horrela egin zuen ondorioz. Aita, hau da nire nahiak. Zuk eman zizkidazunak, nina gokeen tokian nerekin egotean, ere egintza ikus dezaten. Zuk nire imandako egintza, mundua izanak erenaketik maite izanak duzulako. Aita zuzena, munduak ezaik ezagatu, baina nahi ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu dute zuk bigaina duzulako. Agatu dienik zure izena, baina agatuko ere zuk nire idazut maitasuna haien izan dadin, eta nire haien ikon dadin. Jaunak esana. Heriotza, egin gogorra da. Eta heriotzak beti pentsatzeko, hausnartzeko, nola ere borondateako izten du gurea. Eta heriotzak esan dute batez ere pentsarazten digula bizkiaren inguruan dagoen esakidea. Bizkiaren esakidea zein den horretara konbinatzen egitu esakidetzake heriotzak. Zergatik bizierak, gure existentzia, mundu zergatik dagoen, nolatan bizkiderak, zer dagoen ere heriotzaren ondoren. Horreak bizkideak, nolatan ere, etortzen zaizkio izakiari. Gure mundu moderno honetan, ez dago denbora egitik, esatzeko preso, beste edan, beste gizarteetan, gehiago gure mundu modernoa, azkartekoa, gauza asko ditugu, eta pentsatzeko, emantzeko, eta gutxi. Hala, mundu ere badaude, nolabait ere, pixkoak gelditzera eta hausnartzera gelditzera egiten. Eta nik esaten duke, horietako importanteetako bat heriotzaren atitunak dugula. Heriotza, hain zuzen ere, halako misterio bat ere badelako. Baina, lehen esan dudan bezala, heriotzak erabakitu esatzen gure existentzia nondik datorren. Guri, sinistunoi, agertzen zen guri bilaketa ez bakarrik sinistunoi, eta ez bakarrik kristauoi. Baina ere beste pentsalari, beste filosofoak, beste religioak ere kontutan izan dute mundua eta gizakia eta gure existentzia ez dela kasualitate huts bat. Ezin daiteke izan kasualitate huts bat inongo zentzurik gabekoa. Baizik eta badagoela jatorri bat, badagoela arrazoi bat, badagoela esamen sakon bat gure bizitzari zentzu ematen diona. Eta horri etzen dugu jatorrikoa. Berak egin gaituelako, berarekin gatozelako. Eta hain zuzen ere, kristauoi Jesusek erakutsi digu, jainkoak maite gaituela. Horregatik egin gaituela. Eta ez gaituela sekulan eskutik utziko. Gure munduetako ibilbidean mugatuko da. Baina gure
berak saritu bezala hori eskatzen dugu. Eskatzen bezala, gabekin pareko dut, jaikoa, errukitsua eta horona, eta hori izatea gabekin gure, txarroetan gure esperantza egin txakorean. Horregatik eskatzen dugu gure jaiko onari, gure hartzailari, Teresa gure segilean goiko zeruan hartzala. Han, eduki dezala, atxerena, senti dezala, txarroetan zuen basuna, eta kantik egin dezala
eta giza jauregiaz egindako utxik egitu bazaio, garbitu eta bakatu zaiozula, zure errukiari esker Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Espiritu Santuak bat egin zela.
izan gogoan jauna guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osoa Frantzisko gure ikaslekuekin, Florentzio gure hartzaileekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean ondinan gure semeneari eta hilako guztiak ere abitzazu zure begiaren argitan. Bereziki, Teresa. Apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zure errespide izan diren santuekin haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honekin eta honengan, zuria eta jangoikoan guztik horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta izan guztia. Zure errukiari esker, nekatutik garbi bizirik ezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaila dela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei bakea uzten dizuet, ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez,